Nafarroko lehendakariak eta Hector Gómez industria, merkataritza eta turismo ministroak Zunzuntegiko instalazioa bisitatu dituzte Alsasun. Karrozeria Nafarrak Volvo busekin lortu duen aurreakordioaren ondotik. Zunzuntegi etengabe hazten ari den enpresa da gaur egun eta hori erakusten du Volvo busekin aurreakordioa sinatu izanak. Aurreakordio horrek etorkizuneko bideragarritasuna bermatzen du eta karrozeriarako etapa berri baten hasiera markatzen du. Zehazki akordio horri esker karrozeriaren ekoizpen ahalmena handitu ahal izango da. Egunean 3 unitate izatetik 4 izatera igaroko baita. Urtean 850 unitateko edukiera lortu arte. Bi aldeek sinatutako asmoen adierazpenak konpromiso bikoitza jasotzen du, transferentzi teknologikoa eta diseinu eta manufaktura prozesua, eta horniduraren transferentzia. Horrela 2024ko maiatzetik aintzinera Zunzuntegik bere gain hartuko du automozio fabrikatzaile suediarraren azken belaunaldiko 2 autobus modelo ekoiztea. Eta egunean 2 unitateko fabrikazio erritmoa lortuko du. Horretarako 9 eta 12 hilabete arteko pixkanakako prozesua beharko da. Are gehiago datozen 4 urtetan 400 eta 500 pertsona arteko zuzeneko zein zeharkako langileak kontratatzea ekarriko du. Era berean Zunzuntegik gaur egungo produktuen portfolioa mantentzen du eta merkatuan dauden txasis guztien gainean karrotzatzen jarraituko du.